Mobilization Now. Fuerte txalo hori entzun dezatela hemen Bilbon, entzun dezatela urruti. Hemen ezaudenak ere, jaso dezaten gure elkartasuna, hemen dira, Mirentxireko furgonetak. Iristen ari dira, fuerte txaloa! Dispertsioarekin amaituko dugula, garaia heldu dela! Eta besteo, txalo beroa beraientzako! Fuerte el aplauso! Hemen dira, sarideak alde batetik eta bestetik, etorritakoak, zabalduko elkargunen dira eta une honetan ikurrak altxatu dituzte. Buruari erakusten ari dira, dispertsioarekin amaituko dugula, dispertsioarekin amaitu behar dela. Emango dugu tartetxo bat, lano, gure argizkitxoak buskatzeko. Adi, argiak. Now, oi! Euskal Herria, argi dugu! Yes, it's possible! Argia gora Bilbo! Argia gora! Mugitu! Azitu! Alde batetik bestera! Sekulako irudia ikusten da hemendik! Danan artean lortuko dugu irudia bezala! Bakoitza bere lekutik, bere ekarpen txikia egiten! Lakasillatik, udaletxera, argi dugula ikusten ari da! Sekulako irudia dugu! Danan artean lortu dugu gaur! Mundu osoan entzun dezatela! Bai munduan eta baita ere zienetan ditugun lagunak entzun dezatela mezua! Bukatuko dugu dispertsioarekin! Vamos a terminar con la dispersión! Danon artean, posiblea da! Gure elkartasuna, urruti daudenei, hemen dauden senidei, danon artean lortuko dugu! Haupa Bilbo, Euskal Herria, gora horiek! Mugitu, astindu, alde batera eta bestera, haupa zuek lortu dugu! Imaginatu, gaur hau lortu badegu, zer egin dezakegu hemendik aurrera? Baranean jarraitu, haupa zuek, mugitu argiak! Ez etxi, ez dugu etxiko, danan artean lortuko dugu! Zu ere izan zaitezken sare honen parte. Eta elkarrekin dispertsioaren amaiera lor dezakegu. Guztio gara beharrezkoak, baita zu ere. Giza eskubide guztiak errespetatuko diren etorkizuna elkarrekin eraikitzeko gaur, orain, presoek eta beren senidei giza